Hizkuntzei dagokionez, irakaskuntza eredu hirueleduna daukagu, eta horrek nahi du esan euskaraz, gazteleraz eta ingelesez egiten direla ikasketak, baina euskararen nagusitasunarekin. Sarrerako maila euskaraz eta gaztelaniaz B2 da, eta ingelesez B1. Horixe baita batxillerreko ikasketak D ereduan eginez lortzen den maila. Ikasketen amaieran euskaraz eta gazteleraz C1 maila izate aurreikusten da, eta B2 ingelesez. Atzerriko hizkuntzako ikasleak C1 mailarekin amaituko dituzte ikasketak. Eskolan arreta berezia eskainiko zaie hizkuntzetan zailtasunak dituzten ikaslei eta aholkularitza jasoko dute hizkuntza arloan behar izango luketen prestakuntza osagarrien inguruan. Gainera, euskara maila hobea duten ikasleen kasuan ere, euskaraz C1 ateratzeko ikastaroak eskainiko dira bamen bertan. Gure eskolaren helburu garrantzitsua da euskararen erabilera eta gure kulturaren ezagutza bultzatzea eta indartzea.